Egunon, etorri zazten guztiai eskerrik asko, etortzeagatik, ongi etorri. Eta, bueno, norre eleberri ilustratua aurkezteagoaz gaur, bino liburu honekin hasi aurretik, eta 15:45 argitaletxea txikia, bueno, hasi berria denez, eta hemen egiten dugun lehenengo aurkezpena denez, bueno, argitaletxeaz bi hitz, 2017an sortu zen Oiartzungo argitaletxe txiki bada, Eneko Salaberriak sortu zuna, dixidu diseinu grafikoari beste aukera bat edo eskentzeko. Eta azken 2-3 urte hauetan, bi anaia gabiltza denbora gehiago eskainiz eta proiektu gehiokin lanian, ezer bino gehiago zaletasun baten hontan, ez? Eta hori esan da, nor proiektua, nik ingo dut pixkat kokatu nola sortu zen edo nondik datorren, eta gero hitza emango diete Irati eta Ingeruri. Zu igualetza egoatuko Irati, bino mezuak errepasatzen ibili naz, eta 2021ko azaroak 11an, dula 2 urte, hitz egin genuen lehenengo aldiz proiektu honen inguruan. Eta hoxe ez, ideia bat besteik etzen garai hartan, gaztientzat, eleberri bat, aniztasuna, bizikidetza, identitatea, eta igual sexu identitateare zehatzago, hor, ideia bat besteik etzen eta aurkeztu genuen Iztumeta 2022ko deialdira. Gipuzkoako Foru Aldundiak urtero martxan jartzen dune proiektua edo ekimena da Piztumeta, gero Goteo crowdfunding plataforman bidez kudeatzen dena, eta aukeratua izan zen. Hor eskatzen da proiektuak gizartean halako eragin positibo bat edo izatea, ez? Piztumetan parte hartzen duten proiektuek baldintza hori bete behar dute, nor aukeratua izan zen eta martxan jarri ginen. Naizen elkartiakin eskutik indugu bidea, hasieratik, jarri ginen behaiekin harremanetan, guretzat garrantzitsua zelako babes edo berme hori izatea, ez, hasieratik, eta egia esan gozada bat izan da, alde hortatik bai naizen elkarteko kideak ezagutu ahal izatea, eta hasieratik genuen argi proiektu honek eraginin naizula, eraldatzailea izan naizula, gogo eta bide berriak eskaini nahi zizkiola irakurleari, eta nolabait leiho berriak zabaldu, airia pixka garbitu, bazakan ez, helburu hori, berez, eleberri batek izan dezaken gozatziaz edo gozatzian helburuaz aparte. Eta holaxe, jarri ginen harremanetan, hasieratik Iratikin, baina gero ja aurreago, Aingeru Maiorrekin, Karmele Goroñokin, eta hoxe, nik uste ja pasako naz egilean, edo benetako protagonistak dianak aurkeztea. Gaur hemen ditugu horietako bi, Karmelek ezin izan du egon, bino aurkeztuko dugu. Eleberrian idazlia, Irati Goikoetxea Asura Barrena da, behasaindarra. Matematikan lizentziatua eta matematika irakaslea da. Nafarroako Gobernuko Memoria eta Bizikidetza Zuzendaritza nagusian egiten du lan gaur egun, eta zenbait komunikabidetako kolaboratzailea edo bada. Idazle bezala, Arraroa, Andraizea, Herriak ez du barkatuko, liburuak idatziak baditu lehendik, eta hoxe, hau da, gero berak lasaiago aurkeztuko duen azken liburua. Ilustratzailea gaur hemen ez dugu, bino behakin gogoratu nahi dugu, ze bere lana funtsezkoa da baita ere eleberri hontan, eleberri ilustratu hontan, Irrimarran izenean dijua liburua, bino horren atzian Karmele Gorroño Idirin ilustratzailea do, galdakautarra, arte ederretan lizentziatua, eta bereziki haur eta gazte literaturan ilustratu izan ditu hainbat liburu, hainbat album ilustratu, eta besteak beste Altzoko Haundila, Ametsen Basoa edo Erakusleioan liburuak ilustratu ditu. Eta gaur hemen gurekin dugun Aingeru Maior, Donostiarra, sexologoa, formatzaile, hezitzaile, naizen elkarteko kide, Transitos liburuan egile, eta besteak beste popatik bezalako proiektuen parte ez. Eta nik ja zuzenean aurkeztu ondoren behaile hitza emateko, igual galdera batzuk ingo dizkizutet, eta saiatuko gara denan artean nor alden argilen edo zer den azaltzen. Irati, igual zuri hasteko
Bueno, eleberria idatzi zu, baina idatzi aurretik ere, lan batez, intzenun, edo prozesua pixkat orokorrian ere nola izan den, nola bizituzun zuk, azaltzea errealitzake. Bueno, egun on denoi eta eskerrik asko bertaratzeagatik eta zuen bidez ere aukera bat emateagatik. Nor liburu eta esango nuke nor proiektu osoari, ez? 2 urte atzera egin ditu Xabik eta bai momentu hori ere nik gogoan nuen, opari bat izan zen niretzako 15-45 argitaletxearen ate jotze hori, ez da? Eta hasiera hartako lehen hazi hartako hausnarketa saio gune hura, lehenengo Zipriztin haiek, opari gisa gogoratzen ditut nik, ez da. Hor, denboran alako salto moduko bat izan zen, eta nik urte terdira edo kokatzen dut, forma emateko momentu hori, eta forma emateko momentu hori izan zen, hausnartzea, aztertzea, eztabaidatzea pixkat, lantalde hori osatu genuen guztion artetik, zer nahi gendun, zer nahi gendun edukian eta zer nahi gendun forman, ez? Uste, detaile txiki zaindu asko dituen proiektua dela eta hasieratik garbi xamar zehaztu genitula, nahiz eta hasiera-hasian garbi ez genituen, baina lanketa oso aberatsa izan zen garbi zehazte hori, ez? Eta oinarri horrek neri propio idaztelan hori egokitu zitzaidan honi segurtasun handi eman zian, ez? Aurretikako egindako lan horrek. Krofundina aipatu do Xabik, eta uste hori ere oso garrantzitsua izan dala, ez zela diru biltze soil bat izan, baizik eta, bada, gero aipatuko dugu, ez? Bizitzarik egin zuzen-zuzenen egiten dion liburua da, gizartea eskutik helduta hartu nahi duen proiektua da, eta hortarako prozesuan hasieratik irakurleak inplikatzea uste asmatu zala, ez? Horretan, dagoeneko egina zegoen irakurle talde, espazio gune bat, horiek han zeuden, han egon dira zai, eta orain hor daude hasieratik, ez? Eta abia puntu oso polita uste dut irakurleen gana orokorrean iristeko. Pertsonalki idazte prozesuari heldu aurretik asko hitz egin nuen zuekin bai, baina oso gertuan dedan anaiarekin, Ekaitz Goikoetxearekin asko hitz egin nuen. Azkeneko urtetan, urte luzeetan dagoeneko ja, kontaktu zuzena du gazte eta gaztetxoekin, oso berezia den espazio batean, ez, hezkuntzaren espazioan, eta bizipen oso ezberdinak eta aberatsak batez ere bizi izan ditu, eta identidadearen, nor izatearen inguruko lanketa honetan, babes eta aholkulari izan da, ez? Niretzako batez ere idazten hasi aurreko momentu horietan. Naizenen eskutik ere lan asko egin izan du azken urte hauetan, eta oso jarria dauka, ez? Burua eta emozioa lanketa horretan. Hori batetik eta bestetik, erabat heldu nuen Aingeru Maiorren Transitos liburua, ez idatzi bitartean, baizik eta idatzi aurretik. Heldu nuen estu, zukutu nuen, eta nire egin nuen, gero alako mami bat izan nezan idazketa garairako sekulako liburua da, eta sekretu uste hortan datzala, ez? Zuzeneko bizipenak jasotzean, ez? Irakurtzen duenak ikusi egiten, entzun egiten ditu noski, irakurri egiten ditu noski, entzun egiten ditu eta ikusi egiten ditu hor dauden pertsonak, ez? Eta hori ezinbestekoa zen, nor proiekturako. Hori izan zen pixka prestatze lana. Gero erat, individuala izan da idazte lan hori, eta behin askatu nuenan idatzetakoa, gero berriro itzuli ginen, ez? Talde lan intentxo horretara, esango nuke oso prozesu intentxoa izan dela, indar handikoa,
eta ezin bestean, ez, bizitzaren oinarriaz ari gara liburuan, eta halako energia indartsu bat somatu honik taldean, ez? Eta taldean egin dugun lan horretan asko hausnartu dugu, behin idazketa prozesua bukatuta ere, hausnartu dugu ilustrazioek ze toki behartzuten, hori aurretik ere egina genduen, eta ondoren berriro landu dugu, kontua etzen ze ilustrazio nahi genituen, baizik eta ze ilustrazio nahi genituen, nolakoak nahi genituen, eta ze toki izan behartzuten ilustrazioiek liburuan, ez? Hitzari lagundu behartzioten soilik, edo zerbait gehiago eskatu behar genien ilustrazioiei, eta Karmele Gorroñok erabat asmatu du hortan, horratzean, hausnarketa momentu asko egon dira, eta uste dut bere horretan identitatea dutela ilustrazioek beraiek, ez? Irakurleak pausa asko egin ditzakela ilustrazioei begira, ilustrazioen atzean zer dagoen aztertuz, eta ilustrazio horiekin nora joan nahi dugun irakurriz, ez? Hori batetik eta bestetik, bukaera honetan, hortan eztabaidarako, hausnarketarako momentu, ez? Asko izan ditugu, eta hori oso aberatsa izan da. Nik izugarri gozatu dut idazketa prozesuetan, batez ere erabaki nuenetik nola transmititu nahi nuen, hasieratik garbi genituen ideia horiek, eta uste dut hori ere garrantzitsua dela nor proiektuan, nola esan ditugun, nola irudikatu ditugun, nola eman diegun forma liburuak barruan hartzen dituen alderdi guztiei. Erabaki nuen, atal bakoitzak izenburutzat 5 protagonistatako bat edo 2 izango zituela, eta atal kapitulo hori pertsona horri edo pertsona hoiei eskainiko geniela bereziki. Pertsona bakoitzari bere momentua eta espazioa emateko, ez? Gizartean ere hala behar lukela uste dugulako, ez? Pertsona bakoitzak behar du bere momentua eta bere espazioa, bestela itzalean jende asko gelditzen zaigulako, ezta? Ikusezin jende asko gelditzen zaigulako, eta zor diogu gure buruari eta gure ingurukoei, nion bezala, momentu bat eta espazio bat, eta liburuak pixkat hori egiten du, ez? Kapitulo bakoitzean 5 lagun horietako bat edo 2-rengan jartzen du bereziki foku, ezta? Orain zurekin nago, orain zurekin noa, distantzia labur honetan errespetatzen zaitut, eta nahi izan ezkero hemenago, zuk nahi edo behar dezun horretarako. Eta hori erabaki nuenean, forma hori emango niola, hortik aurrera gozamen hutsa izan da, ez? Idaztea bera. Funtxe-funtxean, oinarri-oinarrean bizitza zaria, eta hain da ederra bizitza, liburua bera sortzea ederra izan dela oso, eta uste emaitza ere oso ederra izan dela. Eta prozesu intentsio horretan, energia asko biltzen duen prozesu horretan, eta uste energia horretatik asko ere iritsiko zaiola irakurleari, gainera, urte terdiko denbora luze horretan, liburuaz gain, lantaldeko 2 nor txiki, 2 haur txiki ere jaio dira, eta horrek oraindik gain emozioa, ez, eman dio honi guztiari. Ez dakitze gehiago galdetu daitekena. Ez, pixka prozesua edo azalduzu, eta liburuan zer topatuko duen irakurle horrek baitare, baina ez dakit horren inguruan formaz eta kapitulo atalen banaketaz eta hitz egin zu, baina zer gehiago topatuko duen irakurle gazte edo ezain gazte horrek liburua irakurtzen duenean, zerbait gehiago erantsi nahi bazu? Hasiera-hasieratik gaztetxoak eta gazteak aintzat hartu ditugu, ez? Proiektuari begira eta testuari begira eta historioari begira. Eta uste dut oso garrantzitsua dela gazteak aintzat hartzea, liburua eskura hartzen dutenean hori ere beraiek sentitu dezaten, ez? Eta irakurketa horretan eroso sentitu daitezen. Hala ere ez nuke esango
gazteentzat eta gaztetxoentzat soilik idatzitako liburua denik, edonork irakurri dezaken eta gure ustez irakurri beharko luken liburua da, ez? Uste dut bagarela belaunaldi bat nor identitatea kontzienteki eraiki ez deguna, ez? Kontzientzia handirik gabe iritsi garela helduarora. Gure nor identitate horren eraikuntza kontzientea egin gabe iritsi garela helduarora, ez? Eta oso garrantzitsua iruditzen zait eraikuntza hori askatasunez eta maitasunez egitea zoriontsuak izateko. Eta uste dut gizarte honetan garrantzi gehiago eman beharko geniokeela zoriontsuak izateari. Akaso ageriagoan edo kontzienteagoan dugu, ez sufritzea edo minik ez sentitzea edo ez, baina kontzienteago izan beharko genuke hortik zoriontsu izatera tarte handia dago, ez? Eta lanketa horretan uste dut ezinbestekoa dela nor identitate hori txiki-txikitatik eraikitzeko askatasuna eta maitasuna lantzea. Zer naiz ni, zein naiz ni, nor naiz ni, nola begiratzen diot neure buruari, nola ikusten dut neure burua, nola begiratzen diet besteei, nola ikusten ditut besteak, nola begiratzen didate besteek, nola ikusten naute besteek, zurrunbilo horretan, korapilo sare horretan, 14 urteko 5 gaztetxo jarri ditut, eta, itota sentitzen dira, arnaz beharrean sentitzen dira, behar dutelako, ez? Konturatzen direlako, badituztela inguruan galdera asko erantzunik gabeak, beraien buruak ispiluaren aurrean kokatzen dituztelako, eta sarri ausartzen ez direlako ispiluaren aurrean duten horri begiratzen, ispiluaren aurrean duten hori ikusten ez direlako ausartzen, isla bat dira, irakurleen isla bat dira, gu geroni ere, ni neroni ere, askotan ez naiz ausartzen ispiluaren aurrean dudan horri begiratzen, dudan hori ikusten, begiratzen badiot, sarri zenbait kontu ez ditut ikusten, begiratzen baldin badugu eta ikusten baditugu ere ez dakigu zer egin ikusten dugun horrekin. Eta, saltsa horretan bueltan, badabiltza 5 lagun, ez? Ez noa kontatzera nor diren, zer diren da zein diren 5 lagun horiek, uste dut garrantzitsua dela bakoitzari bere nortasunaz hitz egiteko espazio askeak uztea, eta 5 lagun hauek liburuaren joan etorri horietan, atzera aurrera horietan, hori da egiten dutena, ez? Beraien mugimendu horiekin, zer diren, zein diren, nor diren, ikertu, arakatu, eta aztertu, ez? Inguruan duten horrekin. Horretarako espazio aske bat da, nor proiektua solaserako eta hausnarketarako espazio aske bat, aniztasunak bere horretan duen balioa lehen lerrora ekartzeko, empatiak bere horretan duen balioa lehen lerrora ekartzeko, errespetuak bere horretan duen balioa lehen lerrora ekartzeko, eta maitasunak bere mami eta bere ertz guztiekin duen balioa lehen lerrora ekartzeko. Nor izan, ikusia izan, onartua izan, lehia, beldurra, identitatea, iraina, mina, zintasuna, adiskidentasuna, horiek besteak beste, istorioari tira egiten dioten ariak, ez? Nork trazatzen duen nor. Eta aldi berean nor ere bada gertutasuna, ez? Aipatuko nituzke familia, kalea, eskola oso presente daude liburuan, eta ezinbestekoa da espazio horietan gure buruaz gain besteak ikusteko ere lanketak egitea. Aniztasuna azken batean
hortan ere oinarritu daitekelako edo hortan oinarritzen delako, ez da? Ondoan degun horren esentziara iritsi eta beraren esentzia gure ganatzean. Aniztasuna eta pluraltasuna talako hitzek hau betetzen gaituzte, baina uste dut oraindik sakonean lanketa handia dagoela egiteko, eta ikusi besterik ez dago gure inguruan zenbat bazterketa kasu dauden, zenbat eta nola zapaltzen degune ondokoa, eta horrek erakusten dugu ikaragarrizko lana dagoela egiteko, ez? Eta nor liburukoa 5 lagun horiek beraien kokatze lan horretan ziur aski lagunduko digut ere geure burua kokatzen. Bai, eta bueno, hausnarketa aipatu zu behin eta berriz, guk argi genuen, hasieratik komentatu izan genuen, erantzunak eman baino galderak, ez? Piztu nahi genitula, eta bueno, eskaini ere bai batzuk, ez dakit inspiragarri edo izan daitezkenak, eta badu atal bat liburuak bukaeran, nolako kapitulo bakoitzari lotutako galdera batzuk zintzilik utzi ditugu hor, eta ez dakit azken atal horren inguruan zerbait nabarmendu nahi zenukeen edo... Bai, behin historioa bukatuta, baina liburua ez, badago hausnarketarako atal bat, ez? Eta horrek erakusten du nor proiektua galdera erraldoi bat dela, ez? Eta laguntzen duena edo proposatzen duena edo gonbita egiten duena erantzunen bilaketara, ez? Ez erantzunetara, baizik eta erantzunen bilaketako prozesu hortara, ez? Uste dut oso baliagarria dela, azken atal hori, bai gurasoentzat, bai irakasleentzat, aurrean inguruan dituzten gazte eta gaztetxoekin irakurritako hori lantzeko, ez da ulermen atal bat, ez da ia ulertu ote dugun aztertzeko atal bai, baizik eta bizitza bera zukutzeko aukera bat da, ez? Azken hausnarketa hori banaka egiteko ederra, taldean egiteko oso aproposa, eta gonbita luzatu nahi diegu, ez? Ikastetxeei, familiei, dagoeneko badakit asteburuan ja liburu eskuratu duten aita alabak, ama semeak, dagoeneko elkarrekin ari direla liburu azterketa hori egiten, ez? Liburuaren mamira iristen. Nork berak erabakiko du liburua nola irakurri nahi duen, eta aukera asko ematen ditu, ez? Liburua jarraian irakurri, itzuli berriro hasierara, eta talka irakurri eta tal bakoitzari lotutako galderen inguruko hausnarketa egin, dena jarraian irakurri eta ondoren ur sakon horietan sartu eta gozatu, poliki irakurtzen jun eta galderetara joan, uste lan handia egin dela, eta guk ere galdera sortze horretan asko ikaragarri izugarri ikasi degula. Eta horri lotuta, hausnarketarako aurre atal horretara ere jo nahiko nuke, atzo mezu bidez begia horretan jarri zutela esan zidatelako zenbaitek hasieran istorioa hasi aurretik, badaude zenbait horri ia zuriak direnak, ez? Detaile txiki bat badute liburuaren hazkuntzara gonbidatzen zaituztenak, eta atzo bertan alaba batek aitari esaten zion, aita, eta horri hauek, eta uste dut asmatu dela, horri deseroso batzuk izan daitezkela, askotan faltan ditugun edo gure gana ekartzen ausartzen garen ispilu batzuk izan daitezkela, ez? Zuritasunak, isiluneek, ispiluek, esango nuke askotan, giro askotan beldurra ematen dutela, eta beldur hori sentitza eta beldur horren kontziente izatea oso garrantzitsua izan daiteke, sor daitekenerako. Badaude horri batzuk iaia zuria direnak, nork bere hitzak idazteko, edo nork bere marrazkiak egiteko, edo nork bere zirriborroak egiteko, edo bere horretan zurian uzteko. Deserostasun hori uste garrantzitsua dela irakurle, ez? Apelatzerako garaian, eta hori ere badu
liburuak beste altxor txiki handi asko ditun bezalaxe. Eskerrik asko irati, eta bueno, aingeru, zuri eskatu genizun liburuko epilogoa idazteko, eta hoire etzen ardura txikila, gusto handiz, baietz esan zegoen hasieratik, bide hontan gurekin egontzea, pixkat, iratik aipatzen duen taldelan hortan parte izan zea, bino, bueno, zer azpimarratu nahi izan zu, edo zer utzi nahi izan zu hor liburuan epilogoan bidez? Hoi galdetuko nizuke hasteko. Batez ere, izan ahal izateko ikusia izatea beharrezkoa dela. Eta horregatik uste dut nik oso garrantzitsua dela begiratzen ikastea. Ikusi ahal izateko begiratzea nahitazkoa delako, begiratzea, Ekaitz Goikotxeak esango lukeen bezala, begi ematea. Eta orduan, niri hor hitzen sorta bat etortzen zait, ikusteko begiratu behar da, edo begiratu behar da ikusi ahal izateko, nire ustez ikusi behar da zaindu ahal izateko, zaindu behar da maitatu ahal izateko, ez? Eta orduan, hitzen segidak etortzen zaizkit niri hor. Eta, ni epilogoan, gero beste kontu bat, eskeni edo eskatu edo nirekin kontatu zenutenen epilogoa idazteko, ni sartu nintzen jolas horretan, nire ezagun eta lagun idazle eta poetek inspiratzen nauten hitzekin jolaste horretan, eta horren hitzekin jolastera sartu nintzen, horren inguruko hainbat idei transmititzeko, eta horren lehenengo jolasi izan zen, izan eta naiz hitzek izki berdina dutela, eta oso polita iruditu zitzaidan, zen nire ustez, izan aditza soilik jokatu aldalako singularreko lehenengo pertsonan, ni naizena naiz. Eta, ari horretatik tiraka, beste hitz jolas batzuk atera nituen, eta izan eta eduki adibidez, izki bakarra partekatzen dut, eta askotan konfunditzen dugu, eta gauza bada zer daukagun, eta beste gauza bada zer daukadan, eta beste gauza bada zer naizen, edo izan eta izan nahi, edo izena eta izana oso hitzantzekoak dira, eta ez dira gauza bera, baina izateko izen egokia beharrezkoa da, baina ez da gauza bera izena eta izena aldatzen badugu ere, izana aldatzen alda. Orduan, nik gozatu nuen iratiren historiaren ostean, edo iratiren historiak niri inspiratzen zidanarekin, hitzekin jolasten jarraitzeko, holako idei xumeak transmititu nahian. Eta gu gozatu genuen irakurtzen, zure epilogoa baita ere. Eta, zu sexologoa zela esan dugu, hezitzaile, guraso, eta, ikuspuntu guzti horietatik, edo liburu hau zertarako, ez? Zure ustez, liburu hau zertarako? Izan daiteke, izan beharko luke? Zertarako, batez ere niretzat, irakurtzen gozatzeko, literaturaz disfrutatzeko. Eta horretaz gain nire ustez, liburu honetan agertzen dira, unibertsalak diren eta gure egunerokotasunean zeharkatzen gaituzten hainbat gai, nortasuna, sexu identitatea, onarpena, ukapena, tratu onak, tratu txarrak, zaintza, laguntasuna, maitasuna, eta orduan nire ustez liburu honek ere balio du gai horien inguruan aritzeko, solasteko, hausnartzeko, eta gustatzen zait gainera hausnartzeko bide hori ez dalako egiten liburuan erantzun itxien bidez, baizik eta bideak irekitzen dituzten galderen bidez. Eta orduan nik uste jolasteko balioa izan duela, o balio dezakela liburu honek. Eskerrik asko, Aingeru, ez dakit zerbait gehiago erantsi nahi zuten, nik bukaera eman aurretik, esandakoaz gain. Nik hitza hartu nahiko nuke bete-betean eta hau betez eta bihotz betez eta gorputz betez eskerrak emateko talde guztiari, ez? Liburu honek atzean biltzen duen talde guztiari, argitaletxetik bertatik hasita, Eneko Salaberria,
Xabi Salaberria, Olatz Mitxelena, ikaragarrizkoa da egiten duzuen lana, ikaragarrizkoa da proiektuei, eta bueno, guk gurearekin ezagutu dugu eskaintzen diozuen mimoa eta maitasuna, eta uste dut hori lan bakoitzean eta kasu honetan nor proiektuan nabari dela, ez? Nola egin dizkiguzuen tira eta nola egin dizkiguzuen bultza eta nola eman diguzuen batez ere eskua eta nola mimatu dezuen eta nola mimatu dugun eta nola eman diguzuen mimatzeko aukera detaile, ez? Xetasun bakoitzari. Bestetik, bueno, esan Karmelerekin lan egitea gozamena izan dela, kilometro distantziak tarteko oso gertuan sentitu denik pertsonalki, oso bat egin du proiektuarekin eta oso modu irekian egin du bere lana, ez? Aingeru beti da ikasbide bat, eta Aingeruren hitzak istorioaren bukaeran istorioa bera besarkatu sentitzea, lujo bat da, ez? Maixo handi bat da Aingeru eta elkarrizketa horietan 3 puntuen segidan Aingeru zegoela sentitza beti da, ez? Lasaigarri eta beti da lasaitzeko arrazoi. Eta bueno, saltza horretan, ekaitz ere momentu oro beretik, ez? Bera den horretatik beti laguntzeko prest izatea, zoragarri izan da, nik uste dut ikusgarri egin behar dela, hor badagoela talde eder bat, proiektu honetan sinisten duena, eta gaurtik aurrera sinisten jarraituko duena, diogun bezala bidea orain hasten delako edo bideari orain ematen diogulako, ez? Jarraipena. Eskerrik asko, Irati. Liburuak ja bukatzeko baditu beste naizen elkarteko lotura pare bat, sakontzen edo hausnartzen jarraitu nahi dutenentzat, eta baita ere 2 kantu, Popatik taldean ipuinetan ez bezala, Popatik taldeko kide dira Aingeru eta Ekaitz, beste, eta Bizipozaren ikus dezadan kanta baita ere, pixkat osagarri moduan edo, aipatu dian gai guzti hauen, ez, inguruan, bizitzan inguruan, ez, dabiltzalako kantu horiek ere, eta bukatzeko, eskertzen atala, Iratik ja aipatu ditu, guk argitaletxetik ere aipatu nahi dugu, esan bezala lan kolektibo bat izan da, edizio lanian Aingeru, Ekaitz eta Irati argitaletxeko kideak bezain beste aritu dira. Eneko diseinuan, Ekaitz edizio lanian, aholkulari, motibatzaile, modu askotan izendatu dezakegu Ekaitz, Olatz Mitxelena zuzentzaile lanetan, naizen elkarteko lagunak, Jakin Min elkarteko lagunek baita ere lagundu digute galderen atala osatzen, hasierako bideoan parte hartu zutenak, crowdfundinean parte hartu duten 231 pertsonek, 231 ekarpen jaso genitun, eta bar, ez? Eta, baita ere, hemendik aurrea bide hontan lagunduko duten guztiei, eskerrik asko. Irati, Aingeru hemen kazetari batzuk badaude, eta, haiei lana errazteko edo, titular bat, bukatzeko. Zaila jarri diogu baina arte, eta pixkate bukatuko dugu bintzate adiskidetzen. Nik hortatean aipatu ditut batzuk, eta igual azmarratuko nuke, bat hola motzean, esango nuke nor proiektua espazio aske bat dela, hausnarketarako eta solaserako, hori batetik, eta bestetik nien bezala oso garrantzitsua da nor identitatearen eraikuntza kontzientea askatasunez eta maitasunez egitea zoriontsuak izateko, ez? Nik uste bi hitz horiek askatasuna eta maitasuna pisu handikoak direla proiektu honetan. Nik esango nuke izan ahal izateko ikusia izatea beharrezkoa. Bai, eta jakin Durangon aurkeztuko dela liburua baita ere, gaurtik aurrea gure web orrian, 15berrogeitabost.eus web orrian eskuragarri egongo dela, baita ere
bakoitzan auzoko edo gustoko liburu dendetan, eta hoxe, liburu honekin ez dugu, betaurrekoak banatzen hasi nahi izan, gehiago izan nahi du ispilu bat, ez? Aipatu den bezala, bakoitzak bere begiratu eta zalantzan jartzeko, eta bueno, betaurreko lana baino, antiojo lana baino, ispilu lana nahi duela liburu honek, eta hoxe, eskerrik asko denai, eta gozatu liburua.